Gaueko 12:54 pronostiko batekin gatoz. Eta pronostiko hau binakako txapelketa nagusiaren ingurukoa izango da. Jada ezagutzera eman dituzte, bai baiko enpresak eta bai aspe enpresak jokatuko duten aurrelarien zerrenda. Eta honen bestez badakizkigu aurrelariak eta atzelariak ere gutxi gora bera logikaz behintzat nortzuk izango diren badakigu, beraz, gauzatxo bat egitea, otu zait, eta hauxe da. Azken bolada honetan Twitterren eta dezente ikusi ditut, halako pronostikoak, eta egingo dugu, ez, gaurkoan, batetik aspen zein bikote sartuko diren usteko dut, eta bestetik baikon zein bikote sartuko diren uste dudan. Ea, hauetatikan zenbat asmatzen ditugun, hemen gordeta geratuko da, eta egungo txapeldunak aspekoak direnez, Ezkurdia eta Rezusta, asperekin. Hasiko gara, batetik Joseba Ezkurdiak aurrelari moduan mintzat ez du jokatuko, atzelari moduan jarriko dute logikoki, eta nik uste Altuna eta Ezkurdia bikotea izango dela, ez zait oso bikote eraginkorra iruditzen, neure behintzat, ikusi genuen bai San Mateo torneoan pare bat partida irabazi zituzten, baina gero finalean iztu eta bezalako atzelari baten aurka asko sufritu zuen Josebak, eta iruditzen zait atzelari moduan txapelketa luze egin diezaiokela, baina ea zer gertatzen den, Jokin Altuna txispaz iritsiko da, joan den astean Arrasaten partida gogorra, jokatu zuten elkarren aurka 3. eta 4. postuko horretan, Lauterdiko 3. eta 4. postuko horretan, eta ez ustekorik ezean behintzat, binakako txapelketan elkarrekin izango dira. Ikusiko dugu, ea zer nolako bikotea osatzen duten, baina ez nau asko konbentzitzen. Atzelari txapelduna egun, bainat Rezusta da, eta nik uste Rezusta Peio Etxeberriarekin jarriko dutela. Joan den urtean Peio Etxeberriak eta Martijak ez zuten funtzionatu, bikote modura, zuten txapelketa ona egin, eta ondorioz berriro ere Peiok Rezustarekin jokatuko duela iruditzen zait, bikote hau logikoa litzateke, batez ere atzean bainat Rezustak egia da azken urteetan behar bada ez duela, bere ibilbidearen hasieran dominatzen zuen bezala dominatzen, baina beti bermea ematen duen atzelaria da, gainera pilota asko kentzen duena, ezkerrarekin beti aurrelaria deseroso jokatzera eramaten duena, eta aldiz aurreko kuadroetan Peiok ikusiko dugu, ea biharko final horretan zer gertatzen den, baina Rezusta bezalako pilotari batekin nik uste ongi babestuta sentituko dela, behar bada ez du Martijarekin sentitzen zuen zama hori edukiko, hau da, behar bada geixeago sartu edo jokoan beste modu batera jokatzearen zama hori edukiko, eta nik uste Peio Rezusta. Elordik Martijarekin jokatuko duela, iruditzen zait. Oraingoz ez dute sekula elkarrekin jokatu, Aitor Elordik uda honetan batez ere gorakada nabarmena egin du, egia da Lauterdiko txapelketan lehendabizikoan kanpoan geratu zela, baina zaila da buruz buru txapelduna izan den norbait txapelketatik kanpo uztea, eta ez da asperen kasua izan, Elordi sakrifikatzea. Eta atzean, Julen Martijarekin bikote egonkorra osatu dezakete, baina inondik inora ere txapelaren leian egon daitekeena. Eta azkenik, Zabaleta, aurten bai baikok eta bai aspek bi berrikuntza izango dituzte, batetik Javi Zabalak jokatuko du asperen aldetik, Iker Larrazabalek baikoren aldetik, Javi Zabala Zabaletarekin, eta bikote hau txapelaren leian egongo dela inolako zalantzarik ez daukat, jartzen badituzten oski, hor benetan sekulako ahala daukate biek ala biek, egia Zabaletak azken urte hauetan adinean gora doan enean, eta ez duela behar bada partida guztietan dominatzen, baina binakako txapelketa heltzen denean beti hazi egiten da, kolpea freskatzen zaio, eta aurrean
lauterdiko txapelketatik finala galdu edo irabazi, nik uste motivazio handiz joango den Javi Zabala bat izango duela, lehenengo aukera izango du nahiarako aurrelariak eta baliatu nahiko du, noski, eta ea zer ematen digun. Eta baikokoak dira, txapeldun ordeak, Artola eta Mari Ezkurrena, nik Iñaki Artola Martxel Iztuetarekin jarriko dutela iruditzen zait. Artola Iztueta bikote sendoa izan daiteke, nire ustez aurten baikok bikote bat baino gehiago nahiko du txapelaren lehia horretan, lehen urtean behar bada esan daiteke Iztueta hasi berria zen horretan, eta apur bat Artola eta Mari Ezkurrena hautagai sendo eta apustu bakarra egitera joan zela, aurten Iztuetak maila nabarmen igo du, bai txapelketan eman zuen mailagatik, baina baita ere egin duen udaren ostean, eta iruditzen zait, kasu honetan Artola eta Iztueta batera jartzea logikoa izan daitekeela, batetik atzean Martxelek askotan agindu dezakeelako, eta bestetik Iñaki erakutsi duelako azken bolada honetan kolpez fresko dabilela, eta bikote bikaina osatu dezakete, eta oso lehiakorra. Atzean, Jon Mari Ezkurrena da, egungo txapeldun ordea, eta Iker Larrazabalekin jarriko dute, bikote bikaina osatzen dute hauek ere, bikaina benetan, atzean Jonek binakako txapelketan badakigu, zenbateraino agintzen duen, atzeko kuadro horietan, eta Larrazabalek hori asko eskertuko du, hori dela eta bikote bikaina osatuko dutela iruditzen zait, batez ere atzean Jonek dominatu eta aurrean Ikerrek atzean laguntza hori baldin badauka behintzat beti maila eman ohi duelako. Bestalde, Laso eta Imaz jarriko dituztela iruditzen zait, Unai Laso berreskuratu berri da, lehengoan berragertu zen Irunen, eta oraindik ere behar bada erritmoa hartzea kostako zaio apur bat, ez dugu esango asko, baina apur bat behar bada bai, eta Ander Imaz bezalako bermea ematen duen atzelari bat edukitzea beretzako ere lagungarri izan daiteke, bi aldiz azpitxapeldun izan dira elkarrekin, hirugarren honetan noski berriro ere txapelaren bila irtengo dira, eta atzean Ander Imazek egia da, azken uda honetan ez duela behar bada, maila egonkor hori edo eman, baina ziur naiz orain txapelketara puntu ezin hobean iritsiko dela Oiartzungo atzelaria, eta zer gertatzen hauekin. Eta azken bikotea Jaka eta Albizu. Beti errespetua sortzen duen bikotea da, bi veterano, Eri Jakak uda bikaina egin duela esango nuke, oso uda ona, batez ere gorakada nabarmena eman du atzean nagusitasuna etzeukanean Gorka Ugarte mendiarekin erakutsi zuen, zenolako maila eman dezakeen atzean dominatzen ez duen atzelari bat edukita ere, eta Jon Ander Albizu bere azkenetako txapelketetan izango daia da, 35 urte ditu, adina ere aurrera doa, eta dozein irabazteko gai den bikote bada, Jakak eta Albizuk osatzen duten hau, eta ea zer ematen duten, niri iruditzen zait oso bikote sendoa osatu dezaketela, atzean Jon Ander bermea ematen badu behintzat, eta aurrean gainera tarteka dominatzen badu, Erikek hori ez du arkatuko, nire ustez, beraz, ea zer ematen duen bikote honek. Hauxe beraz uste duguna, noski gure usteak gauza badira, enpresaren erabakiak balio dutenak beste bat, ea zer gertatzen den.